Egunon, eta ongi etorri zenide maiteok. Jaunak igandero eskaintzen digun otordu santura. Kristo piztuak gizon egin den hitzak, gure bizitzak argitzen dituela gogaraziz eta bere izenean biltzen garenon artean beti presente dagoela kontuan izan dezagun. Bidera ateratzen zaigu, bere hitzak zutu ditzala gure bihotzak eta bultza gaitzala jainkoaren maitasunaren berrion eta posgarria iragartzea. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Jesus jauna hitzaren eta eukaristiaren maira dei egiten digu, eta horretarako bihotz berri gaitezela eskatzen. Aitor dezagun beraz, geure pekatuak, eta eska dezaiegun uste osoz jainkoaren errukia. Jesus jauna, aitagana garamatzan bidea. Erruki jauna, Jesus jauna, herri guztiak argitzen dituen egia. Kristo erruki, Jesus jauna, mundua eraberritzen duen bizia. Erruki jauna, Erruki dakigula jainko guzti saltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Gora
dezagun otoitz. Jainko algustidun betierekoa, zuzendu zeure gogora geure jarduera. Zure seme maitearen izenean fruitu onugari eman dezagun. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de Isaías. En otro tiempo humilló el Señor a la tierra de Zabulón y la tierra de Neftalí, pero luego ha llenado de gloria el camino del mar, el otro lado del Jordán, Galilea de los gentiles. El pueblo que caminaba en tinieblas vio una luz grande. Habitaba en tierra y sombras de muerte, y una luz les brilló. Acreciste la alegría, aumentaste el gozo. Se gozan en tu presencia como gozan al segar, como se alegran al repartirse el botín. Porque la vara del opresor, el yugo de su carga, el bastón de su hombro, los quebrantaste como el día de Madián. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Zure hitza jauna, espiritu eta bizi dira. Zure hitza jauna, espiritu eta bizi dira. Jauna dut argi eta salvamen, nor ni beldurtu. Jauna biziaren babes, nor ni zutu. Zure hitza jauna, espiritu eta bizi dira. Gauza bat eskatzen diot jaunari, horren bila nabil ni. Bizi nadila jaunaren etxean, neure bizitzako egun guztietan. Jaunaren edertasuna miretziz, eta haren tenplua zainduaz. Zure hitza jauna, espiritu eta bizi dira. San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo gutunetik. Zenideok, Jesukristo gure jaunaren izenean arren eskatzen dizuet. Etor zaitezte denok bat elkarrekin, eta ez bedi izan zatiketarik zuen artean. Bizi elkar ondo harturik, ikuspegi eta iritzi bat bera duzuela. Izan ere, ene zenideok, Kloeren jendeagandik jakin dut, eztabaidak dituzuela zeuen artean. Alegia, horrari omen zarete nor bere aldetik esaten. Ni Paulorena naiz, ni Apolorena, ni Pedrorena, ni Kristorena. Zatitua aldago bada Kristo? Paulo gurutziltzatu ote zuten zuengatik? Edota Pauloren izenean bataiatu ote zintuzteten? Kristok ez ninduen bataiatzera bidali, berri ona hotzegitera baizik, eta hau ez giza jakinduriasko hitzez, Kristoren gurutzeak bere indarra galez dezan. Jaunak esana. Alleluia, alleluia.
zuekin. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Al enterarse Jesús de que habían arrestado a Juan, se retiró a Galilea. Dejando Nazaret, se estableció en Cafarnaún, junto al mar, en el territorio de Zabulón y Neftalí, para que se cumpliera lo dicho por medio del profeta Isaías. Tierra de Zabulón y tierra de Neftalí, camino del mar, al otro lado del Jordán, Galilea de los gentiles. El pueblo que habitaba en tinieblas vio una luz grande. A los que habitaban en tierra y sombras de muerte, una luz les brilló. Desde entonces comenzó Jesús a predicar diciendo: convertíos, porque está cerca el reino de los cielos. Paseando junto al mar de Galilea, vio a dos hermanos, a Simón, llamado Pedro, y Andrés, que estaban echando la red en el mar, pues eran pescadores. Y les dijo: venid en pos de mí, y os haré pescadores de hombres. Inmediatamente dejaron las redes y lo siguieron. Y pasando delante vio a otros dos hermanos, a Santiago, hijo de Zebedeo, y a Juan, su hermano, que estaban en la barca repasando las redes con Zebedeo, su padre, y los llamó. Inmediatamente dejaron la barca y a su padre y lo siguieron. Jesús recorría toda Galilea enseñando en sus sinagogas, proclamando el evangelio del reino y curando toda enfermedad y toda dolencia en el pueblo. Jaunak esana, Jainkoaren hitzaren igandean biltzen gera, eta Eliza Jangoikoaren hitza garrantzia eman nahi dio. Zergatik, Jangoikoaren hitza ez da liburu zoil bat, etxean dugun liburu bat. Jangoikoaren hitza pertsona bada. Eta pertsonari liburu sakratu batean ezagutzera ematen dena hori bai. Jangoikoaren hitza erlazio bada. Horregatik gaur, erlazio horren ondorioz, aitu dezakegu Jangoikoa luzatzen dizkigun bi mezuak. Bihotz berri zaitezte eta zatozte nirekin. Bidei desberdinak dira, Jesusek egiten dizkigunak. Alde batetik, lehenengo deia, bihotz berri zaitezte. Lehenengo irakurgaiak argi uzten digu Zabulonen eta Neftalien herrian, gentilen euskualdean, ilunpean zebiltzela. Erio itzalean bizi ziren herriak zirela. Eta argi bat ikusten dute. Ez da eklipse solar bat. Ez da energia osaturiko zerbait handia. Ez, Jainkoa da. Jesus junda. Herri hoieta argi ematera. Jainko honorrek gaur ere gutako bakoitzari Jesusen bitartez mezu hau bidaltzen digu, argi hau bidaltzen digu. Bihotz berritzea gonbidatzen digu. Eta gonbidapen hau argi eder baten ondorioz eskaintzen zaiguna da. Gizaki guztiei ematen den argi edo mezua da. Bihotz berri gaitezen. Bestalde badaukagu bigarrengo deia, zatozte nirekin. Deia hau batzuei luzatzen die. Simon, Andresi, Santiago, Juani, dei pertsonala eta bokazionala da. Baina lehenengo dei horretan gelditzea edo sakontzea gustatuko litzaidake. Esta primera
llamada, convertíos, tiene 4 etapas o 4 profundidades o 4 concepciones muy claras que nos ayudan a comprender qué es lo que el Señor nos pide. La primera es que es la primera palabra de Jesús. Jesús no empieza con grandes milagros, con amenazas o con normas. No. Es una llamada interior. Convertíos. El objetivo de Jesús no es cambiar la sociedad o el mundo, sino cambiar el corazón humano. El segundo de los niveles de esta llamada no significa solo dejar o portarse mejor. Significa cambiar de mente, cambiar de manera de pensar, cambiar el rumbo de nuestra vida. Nos pone mirando a un objetivo claro. Ese objetivo claro es Cristo, es Dios. Porque la conversión no es un reto superficial, un lifting que nos podemos hacer, una americana bien ajustada, una permanente perfecta, un cuerpo estilizado, musculoso, atlético. No. La conversión es un cambio de centro. Es un cambio de centro. La tercera de las etapas en esta llamada es que esta conversión no viene precedida porque somos malos o porque el castigo está cerca. No, es una invitación de amor porque Dios está cerca. Convertíos, preparaos, que voy. De la misma manera que preparamos nuestra casa, preparamos un buen banquete para una persona importante que va a venir a casa, nos va a visitar. Que voy. Estoy llegando. Convertíos, preparaos. Nos pide cambiar de mente, cambiar de manera de pensar e ir más allá de nuestra forma habitual de ver la vida. Es un cambio de dirección interior. Y la última de las concepciones y la última de las etapas es que no es algo inicial, sino que es inicio y permanencia. Es volver una y otra vez a Dios. ¿Os imagináis un matrimonio que haya dicho sí delante del altar, delante de Dios, y ya está? Luego lo que surja, el amor ya está en ese sí. No, es un inicio y una permanencia a ese sí, a ese convertirnos, a ese de poner centro a Dios. Es ir poco a poco purificándonos en la fe, es ir enredándonos en el corazón de Cristo, porque la conversión es inicio y camino. Pues le pedimos al Señor que nos dé esta gracia de poder convertir, poder verter nuestro corazón, nuestros sentimientos, nuestros anhelos más profundos en aquel que nos ama con inmenso amor, en aquel que nos ama con locura. Eta zenide maiteok aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainko aita algustidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernutara jitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainko aita algustidunaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena.
sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinisten dut Jauna, Egiogun otoitzen ideok Jainko aita Arrukiarri. Bere eskuetan baikaude, eta eska dezaiegun uste honez, entzun dizala bere herriaren otoitzak. Jainkoaren Elizaren alde. Egunez egun lehia handiagoaz bila dezan bere jaunaren aurpegia, eta bere kide guztiak zaila daitezen bihotz berriz bizitzen. Eska dezaiogun Jainkoari. Emaiguzu zure argi, grazita maitasuna, entzunarren jauna. Por todos los gobernantes de las naciones, para que trabajen por la paz, la eliminación de las guerras y todas las injusticias. Roguemos al Señor. Lurralde guztietako aurren alde. Jesusen berri ona aurkitzeko zoria izan dezaten, aurkituta leial bizi daitezen, eta leial izanik haren lagun eta testigu ager daitezen guztientzat. Eska dezaiogun jaunari. Por todos nosotros, que Dios nos mantenga firmes en la fe y nos conceda vivir en amor los unos con los otros. Roguemos al Señor. Zure semea bidali duzu jauna, behartsuei berri ona iragartzera, gatibuei askatasuna eta itxuei ikusmena ematera, entzun gure otoitzak eta egizu zeure hitza entzun dadila mundu osoan, eta gu hitz horrek bizkorturik, salbamenaren hots egile izan gaitezela gizakien artean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Begira jauna, begionez geure eskaintzari, eta zagara ezazu zeure espirituaren indarrez, guretzat salbamen sakramentu gerta dadin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
jauna zuekin. Gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu jainko algustidun beti ere korri. Munduan diren guztiak zeuk egin dituzu. Denboraren aldiak zeuk ezarri. Gizakia berriz zeure irudiko egin duzu. Eta gauza guztiak beraren esku utzi dituzu. Zuk egindako guztien nagusi izan dadin zeure izenean, eta zeure egintza miragarrietan beti zu gora zeitzan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik guk ere, aingeru guztiekin batean, gorezen zaitugu, posez, abesten dizugula. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de maneras que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire, oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan jauna, eren egun mundu honetatik zuregana eraman dituzun Agustina Etxabe eta Ramiro Vázquez zeure zerbitzariak.
Heriotzan zeure semearekin bat egin duten ez gero, piztueran ere berarkin bat izan daitezela. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun Maite, Manuel, Manolo, Retolaza familian hildako zenide guztiek, Jontxu, Rosario, Patxi, Agirre Albizu familian hildako zenide guztiek, Estaniz, Adorita, Antxon, Juan Mari, Inazio eta Iñaki, Geni eta Sebas, Jose Manuel eta Jose Mari. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegaren argitan, errukizak izkiguarren, gu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan, zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorzetzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzupak agurugunotan zure errukiari esker, bikatutik garbi bizi egitezen eta estu aldietan zendo. Betiko zorinaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorreko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zurekin. Ema Josue pakea alkarri. Oh
Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, ez nahi zinor, zunere txean zuetzen. Baina zazuz bat, eta zendatu.
Egin dezagun otoitz. Jainko algustiduna, bizi berriaren grazia eman diguzu, egizu postu gaitezela beti doai honetaz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, eta bedinka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakegan. Eskerrik asko etorri zaten guzti joi, zaindu zaitezte, eta jauna lagun bihar elkar ikusten gea. Egun eder bat, igande eder bat izan dezazuela.